arnasten ikasteko berriz dio Napoka hiriaren azken lanak, eta asmo horrekin aurkeztu dute gaur diskoa Donostian. Diskonek biltzen ditu 8 kantu, ordu erdi pasatxoko diskoa da, eta nik uste kantu bakoitzak bere ekarpentsua itzen da bela, kantu bakoitzak bere oparitxua da karrela. Aurreko lanaren oinarri beretik, bide beretik, baina zuzenekotasunetik urrun, lasaitasunarekin hartuta. Lehen diskoan ez bezala, oraingo honetan estudio batean grabatu baitituzte kantak. Bi aste geratu gabe, ordu asko, eta estudioak, estudioan egoten den tensio guzti horrekin, baina esperientzia bezala oso politxa. Uste dut, asmatu dugula, eta aurrera behin dugula pixkat, zaindu dugula diskoat. Diskaren izenburuari lotuta, etengabe ikasten dabiltzala dio bikoteak. Musikari bezala ere gero eta hobeak direla aitortu digute, eta hori diskoan ederki islatzen dela. Grabaketan beste hainbat musikarik hartu dute parte, eta hori taularatzeko asmoz, lehen kontzertuetan hainbat lagun izango dituzte alboan. Provintzia desberdinetan aurkeztuko dugu diskua, eta hortarako bai lagunduko digute Felix Buff, perkusionista edo bateri joliak lagunduko digu, eta Iban Urizarrek, Elgoibartarrak ere, trompeta, klarinete eta bestelako instrumentuekin lagunduko digu, orduan laukote bezala joango gara kontzertu horietan. Hain zuzen, urriaren 11an eskainiko dute lehen kontzertua Donostiako Lugaritz kulturretxean. Eta Euskal Herrian aritu ostean, ez dute kanpora joatea baztertzen. Jungo gera, ez dakigun noiz, ez da nora, baina ingo zehose, seguruz. Gogua azkenean bultzatzen zaitzu hori itxera. Beraz, zaudeten lekuan zaudetela, ez dago aitzakiarik Napoka hiriarekin arnasten ikasteko berriz. Kaskoekin entzun baitare. Hori da, mesedez hartzia denbora nahi da banabintza, baina hartzia mesedez denbora entzuteko ze lan hain dut, eskartzen da ere entzule horrek entzutia gogoz, ez? Norbaitek ezabatu baino lehen inor